Eta horrek frutarbolak eta mendago eta egiten zen du esan? Mendago egiten zen du esan? Mendago bai, orduan bai. Zelan egiten zen, akordaten zagar, zelan egiten zen duen hori berrori? Bai, ebaik kendu zerak, puntako arramia egiteneko zerak, puki eukena, ebai trongu ebaik sartu eta gero zer bat egin. Argize moroko bat zertu, zeria, gero trapu bat botu, zertzeko eta egiten duzen horrek. Eta ze epokatan, itzen zen behar hori? Uribarra zen. Uribarra martizan, febrero hilbera, horretxe hilbera. Eta menguante izatea, hilberan izen berri izatea zen? Ben, batzuk hilbarra zate ben, hori besti segur zelako esku diferentziotu zen. Batzuk mentetako artesak izatea zen, batzuk arrebezak eta zer askotako duzien da.